Gaur, martxoak 12, 40 urte bete dira Espainiako estatua NATOn sartzeko erreferenduma egin zela, eta Hego Euskal Herriko herritarrak horren kontra agertu ziren argi eta garbi. Era berean, 2026 honetan, 75 urte betetzen dira Nafarroako Bardeako tiro poligonoa abian jarri zenetik. Horiek horrela, EH Bilduk Euskal Herriaren historian hain esanguratsua den data hau aukeratu du mundura mezua bidaltzeko. Bakearen eta herrien burujabetzaren eta nazioarteko zuzenbidearen errespetuaren aldarria. LAB sindikatua bere aldetik, NATO desegitearen alde agertu da Euskal Herritarrak orain dela 40 urte egin bezala. Euskaltzaleen bigarren topagunea egingo dute Azpeitian apirilaren 24an eta 25ean. Horretarako, hausnarketa politikoa, tailerrak, kultur ekitaldiak eta kontzertuak uztartuko dituen egitaraua prestatu dute komunitatea saretzeko eta euskararen etorkizunaz eztabaidatzeko. Antolatzaileen iritziz, hizkuntza politiketan eta eskubideetan eragina duten hainbat faktore agertu dira azken urteotan, eta horiek identifikatu eta kudeatzea ezinbestekoa da euskararen aldeko mugimenduak aurrera egin dezan. Nafarroako Parlamentuak lanbide arteko gutxieneko soldata propioa ezartzearen aurka bozkatu du ostegun honetan. PSN, PP, Kontigo Zurekin eta Voxeko parlamentariek kontrako bozka eman diote Geroa Bai eta EH Bilduren proposamenari eta UPN abstenitu egin da. Proposamenaren aldeko defentsan, LGSa 1.500 eurora igotzeak lurraldeko 80.000 langileri onura ekarriko liekela baieztatu du Laura Aznal Parlamentuko EH Bilduko bozeramaileak. Gabon guztioi eta ongi etorri martxoaren 12ko albistegira. Aritz Ibarra gazteak epaitegietan deklaratu du gaurkoan, pasaden urriaren 12ko falangearen Gasteizko ekitaldiaren aurka eginiko mobilizazioen harira izandako gertakariengatik. Istilu haietan zauritu zuen ustez ertzaintzaren pilotakada batek masailezurrean Ibarra. Epaitegien atarian izan da Maite de Felipe. Dagoeneko deklaratu du Aritz Ibarrak urriaren 12ko gertakarietan ertzaintzak zauritutako gazteak. Astearte honetan jakinarazi zioten Gasteizko epaitegietan hitz egin behar zuela. Ibarra urduri sartu da epaitegira, baina argi dauka irudiek gertatutakoa islatzen dutela. Lehenik eta behin, 5 hilabete segunda geldirik kausa hau eta orain martxan jarri dela, batean deklaratzera iritsi baina probalenago ikusi dut albistan nola segurtasun sailburuak adierazten duen egun hartan justo egun horren ostean ondoren urriaren 12 ondoren konturatu ziela eskopeta batek akats bat zuela. Eta, bueno, iruditzen zait, zinez gaitza eta saldagarria eta, bueno, ja atestatua atzo, birpasatzen egon nintzen eta argi ikusten zuen zeintzu ziren haien asmoak eta egiazki gertatutakoa aitortzeko inolako asmorik ez zeukatela, ezta? Nire pilotakadaren inguruan ez dago aipamen bat ere. Hain agerikoa dena ez dute ikusi, ez dute aipatzen eta aldiz beraien egun hartako jarrera justifikatzeko, hau da, nola falangearekin euneko bat egin zuten, nola haiekin eskuz-esku aritu ziren gure aurka, hori justifikatzeko, hau da, pentsa daiteke egun hartako akatsat izan zela, baina argi eta garbi egun horren ostean hartu duten jarrera hori justifikatzeko izan da, behin eta berriz atestatetik hasita eta orain segurtasun sailburuak egin dituen deklarazioetatik jarraituz, ez? Orduan, egiazki ez dut deus espero haiengandik. Errenteriako aferaren harira kontrako helegitea aurkeztu zuen doako abokatua beste hainbat kasutan inplikatua egon dela jakinarazi du Argiak. Hedabideak ikerketan sakontzen jarraitu du eta euskararen aurkako oldarraldiarekin lotura duten beste 4 hizkuntza eskakizunen kontrako helegite eskuratu ditu. Errenteriako leparen kontrako helegitea aurkeztu zuen doako abokatua beste hainbat kasutan inplikatuta egon dela jakinarazi du Argiak. Hedabideak aferari buruzko ikerketan sakontzen jarraitu du eta euskararen aurkako oldarraldiarekin lotura duten beste 4 hizkuntza eskakizunen kontrako helegite eskuratu ditu. 4 kasu horiek kointzidentzia esanguratsu bat dute. Helegitea aurkeztu duen abokatua bera da, Emilio Jose Aparicio Santamaria, Bilboko Aparicio Idurana Abogados bulegoko bazkidea. Hala ere, Argiaren arabera abokatuaz gain demandatzaileek ere badute garrantzia. Ikerketak 4 kasuetatik 3 nor izan den identifikatu ahal izan du. 2 izen agertu dira, Andoni Basterra Urrutia eta Irkus Larrinaga San Felices.
Azken honek bi kasutan aurkeztu du helegitea. Hedabideak ondorioztatu duenez, Basterra Komisiones Obreras sindikatuko eta Euskara Denontzat plataformako kide izan da, ikerketan aipatzen den Sabin Zubiri baita. Bestalde, Zubirik eta bi demandatzaileek ezaugarri komuna dute. Izquierda Unida edo Ezker Anitzako kide izan dira. Errenteriako Leparen auziari dagokionez, Aizpea Otaegi alkateak udalaren jarrera berretsi du prentsaurreko batean. Bere esanetan argitaratutako informazioek agerian uzten dute helegiteak bestelako motivazioak dituela eta kezka ez dela bitarteko udal langileen edo izandakoen lan egoera ere. Horren aurrean adierazi du udalak bitarteko guztiak erabiliko dituela hizkuntza eskakizunak bere horretan mantentzeko. Helegitean, ez dator udal langileen aldetik, eskuartean dugun informazioa agerian uzten du helegiteak bestelako motivazioak duela, eta agerian geratzen da kezka ez dela bitarteko udal langileen edo izandakoen lan egoera. Bestalde, uste dugu, euskararen ofizialtasunaren esanahia eta ondorioak konstituzio auzitegiak garatuta dituela, baita estatuko gainerako autonomia erkidegoetan ere, eta ez dela ulergarria euskara, euskal hiztunak bizitzen dugun. 1980an sortu zen korrika Euskararen aldeko ekimen erraldoia. 2 urtetik behin egiten den lasterketa honetan milaka pertsonak parte hartzen dute. Urteetan zehar aldaketak eman dira, hala nola lelo berriak edo tresna digitalak, baina helburua bera da, euskararen erabilera bultzatzea eta gizartea aktibatzea. Aurten ere, korrikak Euskal Herriko 100 herri zeharkatuko ditu, egun eta gau gelditu gabe. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Kultur Erakundearen arabera Euskara mendebaldeko Europako hizkuntzarik zaharrenetarikoa da. 1979tik Euskara Euskal Autonomia Erkidegoko hizkuntzak ofiziala da, gaztelaniarekin batera. Eta 1982tik Nafarrako zati batekoa ere bai. Testuinguru horretan erabaki zuten korrika Euskararen aldeko ekimen erraldoia sortzea. 1980 urtean zehazki Euskara suspertzen hasia zen, hainbat hamarkadatako errepresioaren ondoren. Oraindik espazio ofizial gutxi zituen, baina hezkuntza politika eta gizarte mugimendu berriak agertzen ari ziren. Prozesu horren parte izan zen Urtza Errasti, lehenengo korrika horren sortzailetako bat izan baitzen. Kontutan eduki behar dugu orduan, eginda zeudela lehenengo kilometroak, lehenengo arago euskerasak eta lehenengoak. Osea, dan hori hazikera zen. Gero asko indartu da euskararen ezagutza, orain asko zabalagoa da, askoz. Erabilera, nik uste horretarako korrika bezalako kanpainak ondo etortzen direla, ze erabilera batez ere kuriosoa da, jende gazte asko ikastolatik urtendakoak, eta orain 25 urte dauzkaten pertsonak, zelan euskaldunak izanik, baten batek zailtasuntxo bat badauka edolan, kastellanora joten dute, baina berehala. Eta gauza bat dago oso garrantzizkoa. Ez daukagu oraindik euskaraz edonon, Euskal Herrian edonon hitz egiteko eskubidea. Ze beste aldekoa ez daki euskara. 2 urtetik behin egiten den ekimen honetan parte hartzen duen jende kopuruak etengabe egin du gora 45 urte hauetan. Eta edonola ere, argi dago korrikak euskarari eta batez ere gizarteari ekarpen handia egiten diola. Euskarari egiten diona, eta gizarteari bardina, behintzat egun horietan euskarak hartzen du protagonismo handia. Jendeak, ni fijatzen naiz, herrira zoazenean itxaroten korrika eta hori jende, dios guztiak euskaraz hitz egiten du, hobeto edo txarrago. Eta hori, lehen esan dudanarekin, euskararen erabilpenerako, behintzat egun horietan erabilpena gora doa. Oñatin hasi eta Bilbon amaitu zen ezagutzen den lehenengo korrika, baina ordutik denbora igaro da, eta tartean historiak ere aurrera egin du.
Lehenengo aldaketa egutegian eman zuten antolatzaileek, izan ere 1980ko ura neguan egin zen, eta beraz, elurrarekin batera egin behar izan zuten. 1981ko korrika berriz, martxoa eta apirila bitarte egin zuten. Gaur egun ere halaxe izaten da. 2 urtean behin leloa ere aldatu egiten da, eta gaur egunera arte askotarikoak ezagutu ditugu, denak euskara oinarri dutenak. Esaterako lehenengo korrika horrek, zuk ere esan bai euskarari leloa zuen. 6. 1989koak, euskara korrika eta kitxo Euskal Herriak AEK, eta 15. aldiz, heldu hitzari, lekukoari, elkarlanari, euskarari, herriari. Bistan da urteak igaro ahala antolatzaileek aldaketak egin behar izan dituztela. Hoien artean nabarietako bat eduki digitalei dagokiena. Gaur egun korrikak berak aplikazio digitala dauka, eta bertan batu egiten dira ekimenaren baitan dauden eduki guztiak. Baina 1980ko korrikan etzen hori existitzen, eta kamera analogikoak erabiltzen zituzten. Gauzak horrela, kamera bakoitzak barruan zuen karretetik 20-30 argazki lortzen zituzten, gero hoiek errebelatu behar zituzten. Honek guztiak denbora eskatzen zuen, eta horregatik lehen urteetan oroitzapen grafikoak berandu iristen ziren. Are gehiago, hoiek ikusteko tokiko egunkarietan edo aldizkarietan inprimatu eta agertu arte itxaron behar zen. Korrikaren bezperan gaudela erraztik ezinbestekoa ikusten du korrikari ikuspegi bikoitza ematea. Batetik ospakizun bat den horretan kilometroak disfrutatzea, eta bestetik beste behin ere euskararen erabilpenari bultzada emateko erabiltzea. Hoiek horrela hurrengo astean hilaren 19an abiatuko da korrika atarratzetik. 11 egunez eta 10 gauez gelditu gabe Euskal Herriko 400 herri baino gehiago zeharkatuko ditu. 24. korrika honek 2000 kilometro baino gehiago egingo ditu euskararen alde. Urtzi Urkizuk bere azken liburua aurkeztu du ostegun honetan Donostian. Streamingaroa lanean, Netflix bezalako plataformek ikusentzunezkoen kontsumoan izandako eragina aztertu du Euskal Herrian. Urtzi Urkizu kazetariak ostegun honetan aurkeztu du bere azken liburua Streamingaroa Donostiako udal liburu. Lan honetan Netflix streaming plataforma mundu osora hedatu zenetik igaro diren 10 urteotan Euskal Herriko gizartean izan duen eragina aztertu du. Urkizu berria egunkariko kazetaria da eta urteotan hainbat lan egin ditu Euskal Herriko ikusentzunezkoen egoeraren inguruan. Horien artean dago Txoria Odeia artean liburua EITBren iragana eta etorkizuna uztartzen dituena. 2025an gainera, Midasaria jaso zuen hizkuntza gutxituetako hedabideen alorrean egindako ekarpenagatik. Ikusentzunezko edukien kontsumo ohiturak ardatz hartuta, streaming plataforma handien atzean dagoen negozio eredua eta gizartean eragiten ari diren aldaketak aztertzen ditu liburuak. Streamingaren edapenak eduki mota hauen kontsumo moduak, industria bera eta kultura ohiturak nola eraldatu dituen hausnartzen du egileak. Hona hemen, aste honetan, pantailak euskarazek eginiko ikusentzunezkoen gomendioak. Lehen zatiaren arrakastaren ostean, eta 3 urte igaro ondoren, iritsiko da One Piece, ezurraragizko aktoreekin egindako telesailaren 2. denboraldia. Pasarte berrian Grand Line, ozeano mitikoa izango da eszenatoki nagusia. Uharte ezezagunek etengabeko desafioek eta etsai gero eta gogorragoek osatutako lurralde gisa agertuko da itsaso zati hau. One Pieceekin jarraituz, baina kasu honetan animaziozko telesailera jauzi eginez, Makusi plataformara atal berriak iritsiko dira euskaraz bikoiztuak. Prime Videon aldiz, Dracula, Luc Besson zinegile ezagunak zuzendua, ikusle askok behar bada pentsatuko dute Dracularen inguruko beste bertsio bat besterik ez dela, baina egia esan filmak badu ikuspegi berezi bat. Ez dugu hemen mustro beldurgarri bat soilik ikusiko, baizik eta maitasunaren eta obsesioaren artean harrapatutako izaki tragiko bat. Prime Videon ere Sherlock gaztea telesaila, Guy Ritchieren eskutik, ia mende eta erdi geroago Baker Street kaleko detektiberik ezagunenak krimenak argitzen jarraituko du. Telesailean Sherlock Holmesen jatorrian murgilduko da ikuslea, bere gaztaroan. Filtrorik gabeko mutil bada Holmes eta 1870ko Oxfordeko hilketa kasu batean sartuta dago. Martxoaren 20an aldiz, Argi Gorriak euskarazko telesaila iritsiko da primeran plataformara.
Alberto Gastesi zinegilearen lehen telesaila da. Umorea, intriga eta familia drama uztartzen ditu gaur egungo ikuspegi fresko batekin. Itziar Ituñok Elena Mujikaren pertsonaia jokatzen du. Bikoiztailea da eta atzean utzi ditu bere urterik sutsuenak. Errutinan murgilduta bizi da. Haren senarroia ustekabean itzuliko da, iktusa izan ostean heriotza arriskuak mehatxatuta. Aktore lantaldean daude besteak beste, Nerea Sanz, Arnaz Puertas, Iñigo Gastesi, Jan Xichen eta Iñigo Rodríguez. Egun berean iritsiko da, baina kasu honetan Netflixera Peaky Blinders telesailetik eratorritako filma. Bigarren mundu gerran Tommy Shelby Birmingham bombardatu batera itzuli da eta misio sekretuetan barneratuko da. Gaurkoan, Asier del Álamo eta Iker Beñaran Errimin musika taldeko kideekin aritu daizketan Xabi Alo. Hona hemen kontatu diotenaren zati bat. Rege doinuak jarriko dizkiogu egunari, Errimin proiektua aurkeztu berri dutelako Asier del Alamok eta Iker Beñaranek, eta horretaz hitz egiteko gurera etortzeko gonbita luzatu diegu biei, ongi etorri bikote. Kaixo, eskerrik asko. Ze moduz? Ondo. Ardi gaixori, baina tira. Txarrak enduta bintzet. Hori da. Aspaldi regaren munduan bikote, eta orain Errimin diskoa argitaratu berri, ze aurkituko dugu bertan? Izan ere, badira danak euskal kantak rege doinuan bertsionatuta edo. Klasikoak, ez da, Aika Mutil, Maitea Galdegin Zautan, eta olakoak, baina rege eran egin da. 60ko eta 70ko abestiak Iker regera ekarrita, zer batzen ditu euskal kantagintza eta regea? Bai, ez dira bakarrik ez doka mairu roiokoak eta hori, baizik eta ere daude herrikoi batzuk eta dantza beste batzuk adibidez Zazpi Jauzi eta Agurra, baina bai egia da gure referente nagusitako bat izan zela, hori ez doka mairu mugimendua eta hori, zazken finan beraiek ere antzeko zer saiatu ziren egiten, ez bizar tradizioa eta modernitatea batzen, nahiz eta regea berezia ez oso modernoa ez izan, baina bixe, doinu ezberdinetekin. Eta esaten duzue Jamaikar eta euskal kulturan arteko nolabaiteko zubi bat eraikitzeko asmoa dela diskoa? Bai, azkenean hor Jamaikan bebai haien sustraiak edo asko musikan eta kulturan beti daukate oso argi, eta beti sustatzen ari dira eta azken finean hemen berdin egiten dugu. Gure diska horretan datza. Gure erroaz edo gure sustraietan egiten dugu, baina azkenean Jamaikar musika amanteak edo garenez lenguaje hortan. Eta Errimin izenak badu puntu nostalgiko bat, zergatik izen hori diskari? Nik uste batez ere berari aplegatzen dioz, bera Bartzelonan bizi da, ez? Bai, ondala ja 8 urtean bizi nazela, lanagatik eta. Ia da, han batzutan entzuten dodala nire gurasoek jartzen zizkidaten diskak, Mikel Laboanak, Ruper Ordorikanak, Xabier Lete eta olakoak, eta azkenean hori da Errimina, ez da. Nostalgia edo. Errimin musikala, guztiz. Esan dugu rege estenan aspalditik zabiltzatela, zer eman dizu aurreko proiektuetan ibili izanak disko hau ontzarako orduan? Gauza asko. Bai, igual bakoitzak bere ibilbidea badoka. Ni nire aldetik, Beñarranks bezala ibili naiz beti kantatzen, pintxatzen ere bai, azken finean bio guzti gara oso frikiak, erregean beti diskoak bilatu, entzun, deskurritu eta horrek ere bai ekartzen gaitu musika hau egin nahi izatera. Azkenean pixat imitaziotik sortzen da eta gero handik zer propioa sortzea. Eta hori abeslari bezala, Beñarranks bezala, baina gero ere hainbat sound system kolektiboetan, Bombadil sound systemean parte hartzen dut eta Basque Kultura elkartean. Eta Goteak taldean ere bai kantatu egiten. Eta orduan, azkenean toki guztietatik zoaz hartzen, eta nik uste gauza guztien isla bagola hemen ere bai. Baina partetik, nian Bartzelonan bai sound system kolektibo batean nau, Gatzara deituriko da, eta gero estudio bat daukat. Orduan, estudiotik sigilu bat bai atera genuen, rege sigilua,
eta ari gara beti Bartzenako bandak grabatzen, musika ekoizten, reggaearen inguruan, beti. Orduan, eman diguna da, azkenean, sabiduria, informazioa diska egiteko. Eta nahazte horretatik sortu da Herrimin beraz, aipatu dugu euskal kantagintzako kantak eta musikak aukeratu dituzuela, Bagare kantuen testamento balearen bertsoak esate baterako, zei irizpide jarraitu duzu kantak aukeratzerako orduan. Nik uste dut, berak lehen esan duen esaldi hori, hainbatetan komentatu dugu dela oso adierazgarria. Txikitan gurasoek jartzen dizkiguten kantak. Pixkat hori da, kotxean zijoaztenean, kasetean entzuten zenuna, gutxora bera hori. Izan ere, hode bain bat, igual esan dezakezu, katuen testamentua, igual ez zenuk esango dena ere xerki bat, aika mutil bezala, edo Bagare bezala, edo ez gaude konforme, eta hori, baina adibidez, nire kasuan askotan entzun dut eta oso presente noka manera hortzaroan entzun izana. Eta Elgetarena adibidez ere bai, hori berak ere dezuna ezagutzen. Eta ni proposatu nion, nire kuadrillan askotan jartzen dugulako, da pixkatia ia meme moduan zaudenean hor mendian edo ez eta zoaz mendira, barako atera eta txistorra eta sagardo, eta ez pixka gora aipatzeko momentu oso euskaldun hori, ez jendeak esan dugu, jarri Elgeta, eta oso interesgarria zen ere bai, gero reggaera bihurtzeko estilo dab gogorrago batean, ez igual orain gaur egun eramaten den estilo batean. Eta ez dakit kantaren bat kanpoan etxe zuen? Asko. Baten bat, aipatzearen? Holako Excel bat egin genuen. Azkenean konektatu egon gara, deitzen eta Excelakin da, eta hor, ez da egit, zenbat abesti dutzi du ganpoan. Igual sartu ditugu mezan beste, batzuk igual ez direlako oso, ez genekilako nola eraman igual regera, bestatzuk ere, pixa barietatea jartzea diz, igual oportzen ezkizu Mikel Laboaren edo leteren lagoa besti, baina, igual, hori da. Ez dakit, Pantxo eta Pilloren bat, ere bai, hori da, bai. Beste disko bat egiteko badina? Bai, esan lehike, bai. Izan ere, adibidez, Instagramen egin genitu, pare bat lehiak eta, adibidez diskoa atera horretik, sortatu denun viniloaren test presa ditzen dena, eta ideia zen jendeak asmatzen zuen, zea beste agertzen zian, gero konturatu ginen hori zailegia zala, igual artistekin edo imar genuen, ze ez duten ez da bat, asmatu, bakarri batek esan zuen boga-boga, eta esan genuen, honek irabatzeko duze, bertxotan, sartzen dugu hor boga-boga, baina hor ere atrezien beste abesti mitiko pila bat, esan genuen abida, pues... Ez que egia da, igual ez ditugu aukeratu dugu esanguratu batzuk, baina ez dugu aukeratu, txoriak txori ez dugu egin, izarren hautza ez dugu egin, ez dugu egin horlako mitikoenak. Aukeratu ditugu, gure guztokoa dut. Irizpidea hori izan da pixkat. Pero igual ere egia da, hola beste irizpidea erabili genuen, adibidez ez gaude konformerekin, konturatu ginelako, hasten zea hor rekuperatzen eta egia da, azkenan ezagunenak, denak edo gehienak gizonezkonak direla. Baina egon ziren eta izan ere, gero investiatu dugunez, igual gaur egun arte ez da horren beste iritsi bere figura, baina Lourdes Iriondo bere garaian zan besteen guztiz parekoa eta hori ere reskatatzea interesgarria eruditu zitzaigun. Eta aukeratutako kantuen artean batzuetan jatorrizko melodiak edo nolabait esateko errespetatu dituzue, besteetan aldatu egin dituzu edo moldatu, nola egin denezue autu hori? Melodiak egia esan da, bastan errespetatu ditugu. Gehienetan errespetatu egin ditugu. Eta izan da gehiago reggae adaptatzea abesti originaletara alderantziz baino. Igual, gehien malgetatu zaiguna da euskal folklorean edo 3x4-a, hiru laukoa edo konpas hori nahiko normala da. Eta reggaea lauzati lau da. Eta horrela izan behar da, bestela reggaea ezin egin. Orduan hori moldatzea eta bai harmonia batzuk moldatzea reggaera edo reggae doinu hori eukitzeko hori izan da zailena uste dut. Igual,
bai mantendu nahi genuen reggae itxura, osea, entzutea eta reggae entzutea, baina euskal sustraiekin, orduan hori izan da igual, saiena bai, komposizioan. Hori galetu behar izuet, behin kantak aukeratuta ia nola izan den sormen prozesu hori. Izan da ere distantzia, batez ere, beraz izan maketak egiten hola midiekin eta horrelakoak, ez da, bidaltzen izkidan ideiak, nik bidaltzen nion ahotsa pixat estrukturatzeko, ez esatzeko, venga, hemen utziko dugu tarte instrumental bat, hemen esatuko dugu hau, hemen nahi dut nire letra pixat sartu. Eta horrelako gauzak. Eta gero bera etorri da Bartzelonara, desek. Bai, hainbat grabatzera, ere ikustera beste nola grabatzen zuten, eta hori, koprodukzio hori. Bai, egia da, gu egin genula komposizioa, hori en la distancia edo, eta gero komposizioa dukinda, deitu genitula musikariak dana grabatzeko. Orduan, bateria, ni basu jolean az, baina bestea bateria, teklatuak, gitarra, aizteak, dana dira musikoak, eta gehien bat katalanak. Han biziz direlako eta gure laguna direlako. Hori hau, bai, batez ere bere laguna, baina batzuk ere bionak. Eta, hori ere egia da, oso, igual pixar juten ari nahi zalderati, baina niretzako ere oso interesgarria izan da ikustea nola interpretatu dituzten jende katalanak, igual abesteak ez zitunak sekula entzun, baina hori reinterpretazio hori egiten ez, eta reggaera ematen beraien terrenora reggae musikaria direlako ez. Orduan, nik uste horrek ere freskotasun puntu bat ematen diola, zera como optika objektibo bat, ez? Ez da igual pertsona bat txikitatik entzun duna bestia, eta beste era bat. Sentimendu barik edo, zako dugu. Sentimendu barik igual. Bai, beste sentimendu batetik. Hori da. Ez berdina, beste sentimendu batetik. Gainera gu azaltzen genion, rollo, hau, abesti hau, katu baten testamentu itziten du. Orduan, baina nola, dauzkazu olako abestiak hor... Nahiko surrealista da. Bai, olakoak egiten ditu. Eta tartean bikote hainbat kolaborazio ere, okerrez banabil, zer nolako esperientzia izan da, orokorrean. Oso ona. Dizueko iztaren. Oso ona, azkenean, ia danak lagunak dira. Orduan, oso erraza izan da. Telefono dei bat egin eta olako proiektu bat jendeari normalean enkajatzen dio. Orduan, nahiko erreza da aurrera ematea. Jendea bere partetik kriston energia jarri du. Bai, eta esaten baldin zenun kolaborazio bokalengatik, ez, garea bestian agertzen diren Trikomako Arrate, Titanian Seko Irati, Ziztada hemen Bilbokoa, eta Xiberrutzeko Jon. Hori izan zen, hasieran hasi ginean pentsatzen, nila duela para bat urte doia pentsatu naukan olako zozer egitea, esan, oso gapo gongo litzateke hartzea bagare eta lurraldez barinetako abeslariek, ez, parte hartzea. Eta izan ere, gero ere hori meme moduan, baina hori egin zuten atera zirenean alkateak zirenean justo danak abertzaleak, ez, edo AJ edo Bildukoak eta horra agertu ziren, ez, Donostikoa, Bilbokoa, Iruñakoa, Maulekoa eta Gaztezkoa, ez da, justo hori abesten eta fixatu idea berdina, ez? Baina egia esan genienean, dana iruditu zitzaien hori kriston ideia eta como lurralde ontako abeslarien artean, niri ditu edate, ez? Eta ikusten zen ilusio hori parte hartzekoa eta oso erantzun hona. Horrekin geratuko gara bikote eskerrik asko gaurkoan 11 torri eta zuen proiektu aurkezterren animo eta sorte hon. Eskerrik asko. Hona arte iritsi da ostegun honetako albistegia. Maraka Diablo taldearen Lore Ederrena abestiarekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, 11ko webgunea eta sare sozialak kontsulta ditzakezue. Bihar izango gara berriz ere zuekin, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan.